Kaixo egunon, eta eskerrik asko guztioi etortzeagatik. Lasarteurako udalak euskara indarberritzeko eta euskaldunok ahalduntzeko bide berri bat abiatu nahi du aroa prozesuaren bidez. Aurreko urteetan urrats garrantzitsuak egin ditugu, baina badakigu hizkuntza egoera bizia eta aldakorra dela, eta horregatik behar dugu ikuspegi berritu bat. Aroa ez da soilik udalaren ekimena izango, herritarren eta eragileen parte hartze aktiboa ezinbestekoa izango da. Guztion artean marraztu nahi dugu euskaraz lasarte horian izan dezakeen etorkizuneko bidea. Horregatik, gonbidapena egiten diet lasarteoratar guztiei. Har dezagun parte, elkarrekin indartu dezagun gure hizkuntza eta gure komunitatea. El Ayuntamiento de Lasarte Oria quiere iniciar a través del proceso Aroa un nuevo camino para revitalizar el euskera y empoderar a quienes lo hablamos. En los últimos años hemos dado pasos importantes, pero somos conscientes de que la realidad lingüística es dinámica y cambiante, y por eso necesitamos una visión renovada. Aroa no será solo una iniciativa municipal. La participación activa de la ciudadanía y de los agentes locales será imprescindible. Queremos dibujar entre todas y todos el futuro que puede tener el euskera en Lasarte Oria. Por ello, invito a todas las lasarteoratarras a participar. Reforcemos juntas y juntos nuestra lengua y nuestra comunidad. Agusek esan duen bezala, prozesu berri bati ekingo diogu, laizter. Baina azta ja prozesu berri bat, ze aurretik egin dira horrelako prozesuak, eta gogora ekarri nahi ditut, adibidez euskara bizibirritzeko plan nagusia, izan zala 10 urteko ere plan estrategikoa, ondoren etorri izan ESEP, euskara sustatzeko ekintza plana, beste 10 urtetarako estrategia irudikatzen zuna, eta orain dagokigu beste datozen 10 urtetarako ere gure lerro estrategikoak irudikatzea, bai? Orduan, Aroa du izena, plan estrategiko berria, eta hasi aurretik euskararen erabileraren inguruko diagnosi gaurkotua behar genuen, bai? Herriko aukera eta erronkak identifikatzea dagokigu, eta horiei aurre egiteko ekintza zehatzak eta jarraibideak adosteak, bai? Orduan, orain gaude fase horretan esan dezagun, bai? Diagnosi fase horretan. Hortarako, alkateak esan duen bezala, herritarren parte hartzea behar dugu, euskalgintzako eragileen ere parte hartzea, eta noski udalaren konpromisoa egongo da guzti honen atzetik. Prozesuak bi fase izango ditu. Lehen fasean, Lasarte Oriako euskararen egoera aztertuko da, eta hortarako bide desberdinak erabiliko dira. Datu estadistikoak, horiek hor daude, horiek dena guztiak bilduko dira, aurreko planen ebaluazioak ere berrikusiko ditugu, eta herritarren eta herriko eragileen iritziak eta proposamenak jasoko dira elkarrizketa sakonen bidez eta galdetegi baten bidez, bai? Hoi izango lehenengo fasea, eta bigarren fasean, bigarren fasean, eta diagnosian ateratako ondorioetatik abiatuz, Lasarte Oriako Aroa diseinatuko da. Besteak beste, helburua finkatuko da, markoa, lan ildoak, eta ekintza zehatzak. Eta gero, horiek ekiteko eta jarraitzeko mekanismoak. Bide hori elkarlanean egin nahi da, esan deten bezala, herriko pertsona eta eragileekin, eta horretarako talde eragile bat sortuko da, 3 saio egingo dituna, eta talde horrek azarotik urtarrilera bitarte egingo du lan, bai? Beraz, otsailerako gutxi gara ukiko dugu fase honen emaitzak, diagnosiaren emaitzak, eta gure plan estrategikoa irudikatuko dituen lerro lanildo nagusiak. Prozesuak parte hartzea izango du oinarri, herriko eragile eta norbanakoen iritziak bilduz, eta horrekin batera generoaren aldagaia ere kontuan izango da. Hortarako diagnostikoaren datuak eta parte hartze prozesuaren diseinua generoaren arabera landuko dira. Lan guztiak, ez ditzuk esan duen moduan, 2025ko irailetik 2026ko udaberrira bitarte irudikatzen ditugu, bukaeran ekitaldi ireki batekin azken emaitza herriari helarazteko. Prozesuaren hasieran gaude momentu honetan,
diagnosia egiten hasteko inkesta bat sortu dugu, herritarren eta herriko eragileen iritziak jasotzeko. Hurrengo egunetan hasiko daia betetzeko aukera, udal komunikazio kanaletatik, herriko hedabideetatik zabalduko da lotura, parte hartze sailarekin harremanetan. Proposamenak egiteaz gain, talde eragilean parte hartzeko interesa dutenek ere, inkesta honen bidez eman dezakete izena beren kontaktu horretarako. Aroa sortzeko prozesuan parte hartzera animatzen ditugu Lasarte Horiarrak, inkesta betez edo antolatuko diren saioetan parte hartuz. Eta listo, ja bukatzeko esan, bihartikan aurrea egongo dela gutxi gora bera, bihartik datozen egunetan erabilgarri, galdetegi hori, eta jendea parte hartu dezan, zabalduko deia. Bai edabideen bitartez, gure webgunaren bitartez. Galderen bat? Ez, eskerrik asko.